Kaixo, gaur jolasa hau aurkeztuko dizuegu. Tako, gata, gato, kabra, keso, pizza. Bertsio gehiago daude, jolas honi buruz beste hitz batzuekin, eta baita bertsio bat ere haur txikiagoentzako 3 hitzekin bakarrik. Bertsio honetan 8 urtetik aurrera dena markatzen du, baina nire etxean 6 urtekoak oso ondo jolasten dira, eta 5 urtekoak ere. Beraz, goazen ikustera zertan datzen. Kartatako bat besterik ez da. Hemen, bertan ditugun izenak agertzen dira. Takoa, pizza, gazta, kabra, eta gero 3 karta berezi ditugu. Alde batetik gorila, marmota eta narbala. Azalduko dut bakoitza zertarako den. Gero partida batekin ondo ikusiko da. Gorila ateraz gero, gorilaren keinua egin beharko dugu eskua jarri aurretik. Marmota ateraz gero, egin beharko dugu hau, eskua jarri aurretik, eta narbala ateraz gero, keinua buru gainean eskua jarri aurretik. Goazen ikustea zertan datza. 2 pertsona jolasten gaudenean, 32 karta hartuko ditu bakoitzak. Orain, azalpen bat denez, horrela egingo dut. 4 pertsonekin bakoitzak 16 karta hartuko ditu. Jolas honek arreta, kontzentrazioa, erreakzioa abiadura, impultsoen kontrola eta arauak lantzen ditu, besteak beste. Gauza asko lantzen ditu. Nola hasiko dugu jolasa? Bitako bat hasiko da eta hitz hauek orden hontan esan beharko ditugu. Tako. Gato. Ikusi dezuen nola, marmota aterarenez, egin behar deguna da, eskuekin mailan jo eta eskua jarri. Ni izan naizen ez azkena karta hauek niretzako dira. Ta ni hasiko naiz berriro. Tako. Tximuaren keinua egin du eta eskua jarri. Kasu hortan berriro, ea egin dezakegun jarraian. Tako. Eta lehen justo narbala? Bale, niretzat berriro. Bera, keinua egin du eta eskua jarri du. Tako. Gato. Kabra. Queso. Pizza. Tako. Gato. Ikusten duzuen, nola goazen tako, gato, kabra, keso, pizza, behin eta berriz errepikatzen eta karta botatzen. Ze pasatzen da? Orain, gato esan dugu, gato atera da, beraz, kointziditzen duen momentuan, hitzak eta kartak azkar eskua jarri behar dugu. Eskua azken jartzen duen pertsonak, kartak beretzako eramaten ditu. Eta berriro hasiko ginake rondan. Jende dexente hemen, zakizen bat jenderentzako jartzen duen. 3 eta 8 jokalarien artean. 8rekin askoz divertigarria da noski, birekin baino. Goazen hastea. Hasi. Tako. Gato. Kabra. Ikusten kabra esan du, kabra atera da, eskua jarri dut, beraz da konturatu. Beraz, beretzako. Segi. Tako. Gato. Gaizki egin dut, beretzako. Ba. Txoin. Tako. Gato. Kabra. Azkeneko ronda egingo dugu, aber luzeago bat egin dezakegun, ondo ikusteko. Tako. Justo. Ba, tako. A ber, berriro hasiko gea. Tako. Gato. Bai, ez dugu aterako, luzeago bat egin nahi dut. Tako. Tako. Gato. Kabra. Segi. Queso. Pizza. Segi. Tako. Gato. Kabra. Queso. Pizza. Eta hontan datza jolasa. Ikusten duzue jolasa azkar bat dela, erreakzio azkarra behar dela, eta arreta jarri behar dela. Bestela, ez gara enteratzen zer ateratzen den. Beraz, gure etxean 6 urtekin oparitutako opari bat izan da, eta uste bere jolas gogoenetako bat dela, ezta? Oso gomendagarria, familian jolasteko eta kide askokin jolasteko jolasa. Beraz, jolastu, probatu eta Gozatu.